Asmatu animaliak. Animalia baten itzala agertuko da zuek asmatu behar zein animalia den. Ados? Goazen ba. Zein animalia izan daiteke? Arraina. Zein animalia da? Trikua. Hau nahiko erresa da. Zein da? Barraskiloa. Egan egiten du. Zein animalia da? Txoria. Adarrak eta buztan luzea. Zein animalia da? Bella. Baina zenbat beso ditu? Zein animalia da? Marmoka. Zein animalia izan daiteke? Koala. Lepo luzea du. Zein da? Jirafa. Zein da? Dordoka. Hau erresa da ere. Trompa luzea du. Zein da? Elefantea. Beno ba, hau izan da gaurko jolas txikia. Gustatu altzaizue? Hurrengora arte. Agur!